Da baserriko bizimo dut izego horatzen duzu, ze beharrite zen duzan? Edo? Ba, ze din danera, dana esku beharra, ademaz, ez duen makinari barik, eskuzin behar dara, behikaz, gana du gara dara, makinea eta, ezo ingo adelantu barik, deneko tipora. Gure epokan, garie, koiten zuan da, eskuz dut zen, arri ipini horrean da, eskuz dituten. Da, gero garbitu, makineagaz, da, orduan ere adelantu barik, dana eskuz dut zuan da, utzez beteta, da, ez zean dutxiri pendutxetako, da, errekare hon behar. Errekare jabon dut, errekare garbi dut, eula, da, orduan esan dutxirik ez ditan. Eta gari asko hartzen zen duen? Bai, ba, urterako gari, ba, gerrosten, gozioten urtetan, urterako gari dartua, da, babea, da, danetik,